2018a proiektuz betea etorri zaigu. Kuskuseroak egitasmoaren bidez, gaztetxoenak beraien idoloekin euskaraz galdera librean aritu dira. Euskararen komunitate digitalak jarri ditugu martxan. Getxoztarrak, Astigartarrak, Zornotzarrak eta beste zenbait. Egunean albiste sindikatzailearekin Creative Commons lizentziapean zabaltzen diren albisteak jasotzen hasi ginen. Administrazio eta instituzio desberdinei zerbitzu eskaintzen jarraitu dugu. Errenteriako udalaren zu arreta zerbitzurako barne erabilerarako softwarea, plenotako edukiak jaso eta gizarteratzeko akta gardena aplikazioa, Euskara Bildua jardunaldietan gobernu irekiei buruz hitz egin genuen. Burujabetza teknologikoaren bidetik mastodon.eus martxan jartzen lagundu dugu. Eta jakintza irekiaren mesedetan, Snap eta Snap for Arduino euskaratu genituen. Harro gaude egindakoaz. 2019an ere, teknologia eta komunikazioa esparru desberdinetara eramaten jarraituko dugu zuen bidelagun izanik. Mila esker guztioi.